Kaixo guztioi, bideo honetan zenbaki osoen arteko eraiketen lehentasuna edo hierarkiari buruzko zenbait adibide ikusiko ditugu, non bakarrik oinarrizko eraiketak agertuko diren, batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketa. Dakizunez, ondoko hierarkia edo lehentasuna aplikatzen da esandako eraiketen artean. Lehenik biderketak eta zatiketak egiten dira. Bigarrenik, batuketak eta kenketak egiten dira. Orain, pantailan agertzen diren eraiketak kalkula ditzakegu. Lehen adibidean daukagu, +2 keen -5 bider -3. Ikusi kenketa eta biderketa dugula. Beraz, eraiketen lehentasunagatik, lehenik biderketa egingo dugu. Orduan hau da, hasierakoa kopiatzen dugu, +2 keen, eta orain -5 bider -3. Orduan, parentesin artean idazten dugu, minus bider minus plus da, eta 5 bider 3 15. Orduan orain parentesiak kenduko ditugu. Eta hau da, hasieran +2, parentesia eta plusa kentzen dugu, eta zuzenean 2 idazten dugu. Eta orain, minus eta plus, minus da, eta 15 idazten dugu. Eta daukagu, 2 ken 15 minus 13. Urrengo adibidean, -3 bider -2 ken +4 kalkulatuko dugu. Biderketa eta kenketa daukagu, lehenik biderketa egiten dugu. Orduan hau da, -3 bider -2, minus bider minus plus da, orduan ez dugu zeinurik idatziko, ez da beharrezkoa plus denean, eta 2 bider 3 6. Orain gainontzekoa, ken +4. Orain +4ren parentesiak kentzen dugu. Daukagu 6, orain ken eta gero gehi, hori ken da, eta 4 idazten dugu. Eta 6 ken 4 2 da. Urrengo adibidearekin jarraitzen dugu. -3 minus 16 zati plus 8. Kenketa bat eta zatiketa bat daukagu. Badakizu lehenik zatiketa kalkulatzen dela. Eta hau izango litzateke. Hasierakoa kopiatzen dugu, -3 keen, eta orain zatiketa kalkulatzen dugu. -16 zati plus 8. Minus zati plus minus da, parentesin artean minus zeinua idatziko dugu, eta 16 zati 8 2. Orduan orain parentesiak kentzen ditugu. Daukagu -3, parentesirik gabe, eta orain minus plus da, eta 2 idazten dugu. Eta hau da, -3 gehi 2 -1. Azkenik, pantailan agertzen den adierazpenean daukagu, zatiketa, batuketa, biderketa eta kenketa. Badakizu eraiketen lehentasunaren arabera, lehenik biderketak eta zatiketak kalkulatzen direla. Orduan, zatiketa hori eta biderketa kalkulatuko dugu, eta gainontzekoa kopiatuko dugu. Orduan hau izango litzateke, 12 zati -6, ikusi hemen 12rako parentesirik ez dugula idatzi, plus 12 idatz genezake, baina berdin dio. Beno, zatiketarako daukagu, plus zati minus, beraz, emaitza minus izango da, parentesin artean idazten dugu, eta 12 zati 6 2 da. Orain plusa kopiatzen dugu, batuketa bat da. Eta orain biderketa, 4 bider -2. Berriz ere, 4rako parentesirik ez dugu idatzi, plus 4 idatzi genezake, baina berdin dio. Eta hemen, zenbaki positibo bat bider zenbaki negatibo bat daukagu, eta hau da plus bider minus, eta hau minus da. Parentesin artean idazten duguna, eta 4 bider 2 8 da. Azkenik, ken bat kopiatzen dugu. Orain parentesiak kentzen ditugu, eta hau da. Beno, -2 parentesin artean, -2 parentesirik gabe idazten dugu. Orain, gehi minus da, 8 ken bat. Orduan, -2 ken 8 -10, ken bat -11. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiezu like boteari, eta suskriba zaitez gure kanalera, non pizkanaka bideo berriak igoko ditugun. Eskerrik asko eta hurrengora arte.